Kaixo, Loli, egunon? Kaixo. Prest? Bai, ondo nago. Vale, aurrera orduan. Lehenik eta behin, nor da Loli Muriel eta zergatik hautatu du leku hau? Soy la candidata para la alcaldía. Laudioko PSren alkategaia naiz, Laudiokoa naiz, duela 55 urte jaio nintzen, emakumea naiz, Andaluziatik etorritako imigranten alaba naiz, ama naiz, langilea, konprometitua, eta herriaz oso harro dagoen pertsona naiz. Progresista naiz, feminista, indartsua eta aldundua. Uste dut horrek pertsona gisa definitzen dauela. Eta gero ugarte aukeratu dut, hau delako nire auzoa. Galdetu zen idatenean ean honen nintzen erosoen, argi nuen ugarte izango zela. Bertan igaro dut nire haurtzaroa, nera bezaroa, familia sortu dut, bertako jarduera guztietan aktiboki parte hartu dut, nire auzoa da. Es mi barrio. Loli, zeintzuk dira PSren ildo nagusiak bere hauteskundetako programan? Las líneas maestras... Gure programaren gidalerroak argi eta garbi pertsonak dira. Ardatz nagusia beti dira pertsonak. Ondo dakizuenez, legegintzaldi honetan guztian zehar, gizarte garapenaren saila eraman dugu, eta bertatik gizarte laguntzak nabarmen handitu ditugu. Gazten aldeko apustua egin dugu, emakumen alduntzaren aldeko apustua argia egin dugu, nagusien ongizatearen alde, eta herritar guztien behar izanei erantzuna eman diegu. Hurrengo legegintzaldian auzoetara gerturatuko gara, auzokide bakar bat ere ez dadin bigarren mailako sentitu, eta azpiegiturak eta hiri altzariak egokitu eta modernizatuko ditugu. Enpleguan eta gizarte ekonomian kooperatiben sarea bultzatuko dugu, laneratze enpresak, belaunaldi aldaketan eta gazten eta kolektibo zaurgarrien ekintzailetzan fokua jarrita. Laudio energetikoki jasangarria izango den udalerri bilakatuko dugu, eta gainera, esan dezaket, puntazo moduan, sozialistek proiektu bat dugula hiltegi zaharrarekin. Laudioar gaztei zuzendut. Nuestros jóvenes de Laudio. Zeintzuk dira PSren konpromisoak eta politikak euskarari dagokionez? Gure konpromisoa da egungo legegintzaldian aurkeztutako bi planak onartzea, bai barne plana, udaleko langile guztien komunikazio hizkuntza izan dadin, eta baita kanpo plana ere, euskara gure kaleetan normalizatzera bideratuta dagoena. Plan hauek 2023-2027 urteetarako daude diseinatuta eta aprobatu eta babestu behar ditugu. Loli, zergatik eman behar dio Laudioko herria konfiantza PSeri? La ciudadanía debe... Herritarrek gugan jarri behar dute konfiantza, sozialistok benetakoak garelako, koherenteak gara, pluraltasunaren bermea eta desberdintasunaren defendatzaileak gara, Laudio askatasunetik, berdintasunetik eta duintasunetik eraldatu nahi dugu, eta gainera, azaltzeko herritarrek zergatik jarri behar duten konfiantza gugan, iaia idatzita ekarri dut adibideak jartzeko, ezta? Guk apenas ikusten ezen arazo bat zegoen tokian, bakardaderen eskola sortu genuen. Emakumen espazioa sortu dugu eta emakumen kontseiluan ari gara lanean euren bozgorailua izan dezaten. Programak jarri ditugu martxan emakumek farmakoi aurre egiteko tresnak dituzten tokietan. SOAF jarri genuen martxan adinenkoentzako bizi jardueren orientazio zerbitzua. Pertsona zaurgarrienekin lan egiten duten elkarteak babestu eta ulertu ditugu. Hala nola Gurutze Gorria, Asasam eta Mukatu. Eskoletan sartu gara eta azpiegiturak konpondu ditugu. Barrura sartu gara menpekotasuna prebenitzeko programekin, sare sozialen kontrolarekin, tratu honeko programekin, opia sortu dugu, haur eta gazten parte hartzerako organoa, baita ere hauei ahotsa emateko, psikologoak jarri ditugu bigarren hezkuntzan, zuzen izeneko psikologo taldea dugu gaztetan erabentzako, gazteleku berria handituko dugu, gaztei eta gazten beharretara egokituta, kale hezitzaile bat dugu, eta beste bat jarriko dugu gure gaztekin kalean egon daitezen. Gobernu taldean egonda, garaiz eta egoki onartu ditugu aurrekontuak, ordenantza fiskal guztiak gaurkotu ditugu, kontratuak eguneratuta daude, horren beharrezkoa zen APOa aktibatu dugu, eta noski,
laster egikaritu diren proiektuak ekarri ditugu herrira. Adibidez, antzokia, osasun etxea, Lamusa parkearen birgaitzea, Renfe goltokiarena, araztegien instalazioa, jubilatuen klub handitzea, eta egun hauetan atera den azken albiste gisa, Laudioko erresidentzia zaharraren birgaitzea. Gu pertsonekin gaude, ez gaude nazionalismoaren jitoan, ez gaude protesta egiteko, eta ez dugu aurkezten den guztia sistematikoki ukatzen, beste batzuek egiten duten bezala. Se plantea como hacen otros.